Nahi dago esan, hain gertuko dan jente hori azkenean familia bihurtzen dela. Orduan gu proiektu honekin hasi ginenean, gu horre gara, ez? Laguna txikitatik, lagun oso handiak eta azkenean familia aukeratu hori. Nahi gendun hori elkarrekin denbora pasau, bidaiatu, orduan bi elementu horrek elkartuta sortu dugu olako bidaia agentzia bat, talde bidaiak antolatzen ditxuna. Ez da bidaia agentzia ohikoa, desberdina da, baina hori azkenean helburua da talde bidaiak antolatzea. Nik uste gure bidaietako puntu fuertea dela gu garela koordinatzaile eta irtetzen garela pixkat ohiko ibilbideetatik. Liburu baten aurkitzu dituzun puntu horrek, bizitatzen ditugun tokisak edo eitzen ditugun ekintzak dira benetan gure gustokoenak eta hainbeste bidaiatuta gero eta hainbeste kontaktu egin eta gero leku, sekretuak edo berezi zenak. Da pixkat lagun artean bidaiatzea bezala, ez? Azkenean gu laguna gara, guri gustatzen jaku transmititzea gure laguntasun hori, ikustia gu zelan bidaiatzen dugun, zelan topatzen ditugun toki berezi horiek, zelan saiatzen garan lokalekin alik eta geixen tratuan egoten, ez? Azkenean bidaia horrek eitzen dau jendiak. Bidaiatuko dugun taldiak berak eta herrialdeko lokal horiek sortzen dute. Eta gu beti esaten dugu gure lema dela divertigarriz esan behar da. Guretzako bidaiatzea bai da lekuak ezagutzia, baina benetan etxera bueltatzen zarenean lagunekin bizi izan dituzun anekdota horrek, momentu berezi horrek, itzen ditu berezi bidaiak. Eta batez be nik uste gure bidaietako puntu fuertea direla abenturak. Guk bizitzen ditugu leku betara goia zenean nahi dugu abenturak, guretzako itsasoa. Turismoa baino gehiago da bizitzia gauzak, esperientzia berrizak probatzia, lehengo aldizak izango dira noiek eitzia, ez badozu inoiz urpekaritza edo surfa edo lako abentura berezizak, pixka bilatzen dugu hori. Jentia ausartzia. Hori, esentzia hori, bai. Ez tozu inoiz urpekaritza, etorri gurekin. Bai, esan behar dugu abenturazko bidai badala, eta ez dela bidai eroso bat. Batzutan ez da izan. 5 izarretako hoteletan ez gara egongo. Oianian ingo dugulo, oianak daukan gauza guztiekin, ez? Oianian. Ez da oianeko txabola baten, da oianian. Orduan, egongo dira gauza batzuk abentura horri plusa emoten diotena, baina, aldi berian deserosotasun puntutxo hori bebai ematen dutenak. Baina dana antolatuta. Dana, joan azari tranquil gurekin. Uztaian 28an, helduko gara lehenengo Panamako hirira, eta izango da 13 egun 12 gauko bidai bat, eta ezagutuko ditugu Panamako 3 puntu. Bai Karibe, bai Pasifikoko aldia, eta bai Panamako hiria. Hirixan, importantiena izango da pixkat ezagutzia Panamako historia. Oso historia politxa dauka, edo potentia bebai, ezagutzeko kanala bebai nabigatuko dugu, kanala bebai oso interesgarria dela, eta gero hortik ja mugiduko gara Karibe alderutz. Kultura aldetik, bai musika aldetik, Kongo kultura dagoan, eta orduan murgilduko gara, bai daukala gure bidaiak pizkat sorpresa puntu hori, eta han bai murgilduko gara laguzti izango kulturan, eta hango oianera joango gara. Daukaguan gia bat, eramango gaitzunak ordu batzuk oianian barrena, hanengo dugulo, eta Karibeko aldi hori bai izango da exotiko haua, eta gero Pasifikoko aldera goia zenean uretako ekintzak izango dira surf eta urpekaritza. Eta gero kaiakeko beste egun bat, bai holan relajatzeko pixkat, eta gero ja bukatuko dugu berriro Panama irixan. Orduan, deskantzatzeko bidai bat ez da? Ez da izango, ez. Deskonektauta guztiz bueltatuko dira. Hori bai. Baina, badago jentia igual ez dana animauko taldean bidaiatzera, baina holako herrialdietara bidaiatzea nahi dago, eta ez dakin hundik hasi, horretarako dakaguz neurrira indako bidaiak. Orduan, guri datzi, eta gu badauzkagu ruta ezberdinak, ideia desberdinak, pertsona horrek behar da benan arabera. Abenturazko bidaian nahi badau, familian jutia nahi badau eta relajatzeko, zenbat egun, bebai, dana. Egunan arabera. Zaugarrixen arabera badaukagu ja, pentsatuta zer eskaini. Orduan gu horrez goiaz koordinatzaile bezala. Ibilbidea itzen dugu. Zerbitzua da bidaia diseinatzea. Oindiok, abuztuan 14an hasten den bidai hori, konfirmatzeke dakagu oindiok. Momentuz hori daukagu planeauta. Momentuz hori, eta badazkagu ja beste ideia batzuk, azkenian hori, bidaiatzen egon ginean urte hartan herrialde gehiago ezagutu genitzun, eta badazkagu ja batzuko lan,
Ez dugu esango nora, baina... Ez dugu esango. Ez dakit, esango dugu. Bueno, emango dugu pista. Gure bidaietan beti egongo da urpekaritza eta egongo da dantza be bai. Orduan, bueno,